Bideo honetan aztertuko dugu bi eragile trukakorrak diren edo ez, eta horretarako eragiketa bat definituko dugu, eta hori da trukatzaileen eragiketa. Printzipioz, kuriositatea baino ez du ematen dala bi eragile trukakorrak diren edo ez aztertzeak. Azken finean, mekanika klasikoan bi magnitude beti trukakorrak dira. Adierazpen batean momentua bider posizioa agertzen bada, berdin zaigu ze ordenean agertzen diren, zeren eta funtzioak trukakorrak, funtzioen biderkadura trukakorrak direlako. Baina mekanika kuantikoan magnitude horiekin lotuta eragileak ditugu. Eta ja eragileekin gauza ez da horren berdina, eta gerta daiteke eragile horien arteko biderkadura trukakorra ez izatea. Trukakorra izatearen edo ez, ematen du pixkat gauza kuriosoa, baina ez dala kuriositatea, baina ez, badauka bere ondorio fisikoa ikusiko dugun bezala, ez? Baina horrein momentuz bakarrik aztertuko duguna izango da, nola trukatzaileen eragiketa hau zer den, eta nola definitzen dugun. Horretarako, demagun bi eragile ditugula, A eta B. Biak ezagunak ditugula. Bi eragile hauen arteko trukatzailea era honetan definitzen dugu, era honetan adierazten dugu trukatzailea horren artean. Komo bat daukagu, eta hause dugu berdin, era honetan definitzen dugu, A eragilea bider B eragilea minus B eragilea bider A eragilea. Orduan, trukatzailea nuloa bada, trukakorrak dira. Eta 0 ez bada, ez dira trukakorrak. Hori baino ez da. Honekin batera, eta eragileen arteko trukatzailea kalkulatzeko, erabilgarria izan daiteke, trukatzaileak dituen propietate batzuk aztertzea. Adibidez, batez ere aztertuko ditugu, bi dira batez ere erabilgarrienak izan daitezkenak. Lehenengoa, kolore aldatuko dugu. Demagun zenbaki konplexu bat dugula. Zenbaki konplexu hori bider A. Eta beren arteko trukatzailea jarri nahi badugu eragile individualen trukatzaileen funtzioan, hori da berdin, horretarako, atera daiteke lambda hori trukatzaile horretatik. Eta hauxe da berdin, lambda bider A eta beren arteko trukatzailea. Propietate hauek frogatzeko, horretarako bakarrik egin behar dugu da zuzenean trukatzaileen definizioa aplikatu. Eta kontuan hartu behar dugu eragileak direla linealak. Adibidez, horren froga egingo dugu, oso simplea da, honen froga. Zuzenean aplikatuko dugu zein den honen arteko trukatzailea, eta hauxe da lambda A bider B, beraz, lehenengoa, baina kasu honetan lehenengoa da lambda bider A. Bider bigarrena minus bigarrena bider lehena. Baina eragile hauek linealak izan da eta hauxe zenbaki baino ez denez, bai ordena aldatu dezakegu eta beren aurrean pasatu egin daiteke. Beraz, horixe da berdin, lambda AB minus lambda BA. Eta kanpora atera dezakegu lambda, horixe da berdin, lambda, eta geratzen zaiguna da AB ken BA, eta hori da A eta beren arteko trukatzailea, baino ez da. Horixe dugu lehenengo propietatea.
Bigarrena. Baita oso erraza frogatzeko. Kasu honetan beste eragile bat behar dugu. Hau da, demagun 3 eragile ditugula. A, B eta C eragile ditugula. Bueno, trukatzaile alde batean batura bat agertzen bada, bi eragileen arteko batura, hau da, A gehi B eta C-ren arteko trukatzailea, hauxe da berdin, A eta C-ren arteko trukatzailea, gehi B eta C-ren artekoa. Berriro, hauxe frogatzea, oso erraza dugu. Kasu honetan ez dugu egin gorren froga, baina oso erraza dugu. Eta hirugarrena, berriro honetarako beste 3 eragile behar ditugu. Eta A bider B eta C-ren arteko trukatzailea, berriro interesatzen bazaigu, eragile individuen arteko trukatzaileen funtzioan jartzea, ze, adibidez, igual, hau erabilikari izan daiteke, beste, adibidetan ikusiko dugun bezala, ez? Beste eragile konplexuago den baten edo batzuen trukatzailea aztertu nahi badugu, eta eragile konplexua den eragile hori, jakin badakigu, bi eragile sinpleagoak diren bi eragileen biderko bezala jarri albadugu, orduan, hoien arteko trukatzailea aztertzeko adierazpen hauxe erabil dezakegu. De batetik, daukagu A, B eta C-ren arteko trukatzailea, gehi A eta C-ren arteko trukatzailea, bider B. Berriro, honetarako, egin behar dugun gauza bakarra da, garatu. Bentsa daukagun trukatzailea, jarri behar dugu, bi aldeak, horretarako egin behar duguna da, trukatzaileen definizioa aplikatu alde honetan. Eta trukatzaileen definizioa aplikatu beste aldean, eta ikusiko duzuen nola bi alde horiek berdinak direla. Hurrengo bideo batean ikusiko dugu nola aplikatu propietate hauek, kalkulatzeko eragile diferenten arteko trukatzailea.